Arratsaldeon guztioi, ostirala iritsi da jada eta arekin batera azken egunotan izan dugun eguzkia alde batera utzi eta neguko eguraldia itzuli da. Hala ere gu gaurkoan asteburura begira jarriko gara, beraz musika, antzerkia edo inauteriak gogokoak badituzue, ezin duzue gaurko saioa galdu, baina horretaz gain bertzegai aunitz eskainiko dizkizuegu gaurkoan. Adibidez, kirolari tartetxo bat eskainiko diogu, zehazki txirrindularitzari. Lapurdiko gazte batek profesionalizateko ametsa lortzeko pauso garrantzitsu bat eman baitu. Frantziako gobernuko hezkuntza ministroak ezagutzera eman du ikastetxeetan oporren bueltan ezarriko duten protokolo berria. Aldaketarik handiena da ikasle eta langileek ez dutela maskara eraman beharko kanpoan daudenean. Bai ordea ikastetxe barruan. Ikasleak gainera maila bereko bertze batzuekin egon daitezke orain eta ez soilik klasekideekin. Amaitzeko kirola egiterako orduan naiz eta barruan egon ez da beharrezkoa izango musukoa janztea. Otsailaren 21 aurrera, hezkuntza ministroak adierazi duenez, klasean positibo bat atzematen bada, ikaskideek test bat egitearekin nahiko izango da, eta ez hiru orain arte bezala. Osasun ministroak bere aldetik adierazi du otsailaren 28 aurrera, maskara ez dela derrigorrezkoa izango, txertatze pasea eskatzen den lekuetan. Maxime Renault 18 urteko angeluarra laboralkutxa taldeak fitxatu du, Euskadi Fundazioaren afizinatuen taldeak, eta honela bere ametsaren lehen pausoa gauzatu du. Helburu bat zen talde honetan txartzea, eta hori ikasi dutagaik, poz handi bat eman dit, eta hor hasilik entrenatzen denak elgarrekin, bikain pasten da, giro oso hona da, eta taldeak dena emaiten dizkigu guk ondo hobetzeko. Beraz horrein izan dira lau urte 23 azpiko mailan, beraz espero dut lau urte horiek eta gero ametsa da profesionala pastea bizitzea bizikletaz helburua da. Beste maila bat da, beraz sentitu da zaharragoek dutela maila handi bat eta badela gana, baina bai sentitu da maila aldaketa bat izan dela. Ametsetako taldea izango litzake Euskatera Euskadi, eta bestenaz lehiaketa da Frantziako itzulia. Entreprisen kudeaketa ikasten du Baionako Unibertsitatean martxoan 19 urte beteko dituen gazteak, baina bere benetako grina duela hamarkada bat sortu zen, 8 urte zituela. Beraz 8 urtetan hasi nintzen, jakin behar da zangoak lau aldiz hautsi nituztea, iluzko lau aldiz, eta beraz banuen ezin nituen kirol asko egin, eta beraz horra hasi nintzen bizikletan, eta egon naiz kirol honetan orain duela 10 urte. Orain min hartua da belaunean duen inflamazio txiki bat tarteko. Inflamazio horrek joan den asteburuan hasi den eta heldu den larunbat igandean bukatuko den Lezor Bask lasterketan debuta egitea ekidin dio, naiz eta aukera honi ez dion guztizatea isten. Bai, espero dut asteburu honetako pasako dela, eta bai, segur da Lezor Bask txikidanik ikusten dut eta plazer bat zen niretzat egitea lehiaketa hori. Eta bai, eskoat tristean nintzen zigita dionen asteburuan, eta ikusiko orain maulen egiten dako dudanez azken etapa degan. Ezagutze ditut bidak gogoz, txikidanik hori nahi zentrunatzen leku hauetan, eta maiota eder berri honekin bai plazer bat zango liteke bide hauetan erakustea maiota. Hala opa diogu Angeluko gazteari, bai asteburuan eta etorkizunean ere, datorrena oparoa izan dadila bi gurpinen gainean.
Amaitu da goazenen denboraldia eta bertan izan da lehendabiziko iparraldeko aktore bat. Joanes Etxebest Saratarrak bilan bizeki positiboa egin digu. Bai, niretzat kriston esperientzia izan da, ze hori, uda hontan ibili naiz goazen 8.0 denboraldiak grabatzen, eta bertan ezagutu ditudan lagunak, ezagutu lan mundua, eta hortxe ibili naiz ikasten, eta lanean, eta niretzat kriston plazera izan da, eta ikastaro handia bai. Euskarazko fikzioaren garrantzia azpimarratu du. Bai, niretzat ez dakit pozgarria da, hola, euskarazko produktu batean parte hartzea, azkenean hori, aurrei zuzendutako programa da, baina hori, aurrei euskara eskaintzea, euskarazko ikusentzunezkoa, eta nola ez gero telesail osoa da, badu musika, kantua, dantza, eta hori dena euskaraz gozaraztea, eta hemen gainera nire kasuan iparraldera helaraztea, niretzat hori kristona da bai. Goazen amaituta eta datorren denboraldia hasia izin, gaurtik goiti irabazi arte izeneko telesaila izanen dugu. Futbol taldea osatu nahi duten nesken abentura, gaueko 9:00 ETV baten. Eta gaurko saioa amaitzeko nola ez hain hurbil dugun asteburu horri begira jarriko gara hainbat motatako planak eskainiz, gainera Ipar Euskal Herri osotik. Zure kasuan Nerea gaur bertan hasiko den zerbait eskainiko diguzu, ez? Bai, gaur arratsaldeko 8:00 lehen hitzordua Hartzaro Festivalaren kari, herri soinu elkarteak antolatuta. 25. edizio aurtengoa iaz etzen egin Covidagatik, baino aurten bai 11 hitzordu eskainiko dituzte. Lapurdiko, azita garrantzitsu bilakatu daia da Hartzaro Festivala, eta esan bezala gaur 8:30 Eraitzeko kaperan kontzertua Adar bikotearekin, eta bihar 8:30 Arruntzako elizan Lane Akizeko harmoniaren kontzertua Gorka Robles eta Uztaritzeko gaiteroekin. Gaurtik hasi eta martxoaren batera bitartean, ostegun gizenera bitartean beraz 11 hitzordu, joanen gara astez aste, hitzordu gehiagoren berri emanez, baino inauteriekin jarraituz, gogoratu behar dugu, libertimenduak ere, nola ez, igande untan Amikuzeko libertimendua, 10:00 karrika itzulia piztinatik, eta 11:00 emanaldia Abere Merkatu plazan, eta maskaradak igande untan Altzurukun izanen dira, atarratze alozeko gaztek prestaturiko maskaradak beraz, Altzurukun igande untan. Mila esker, Nerea, horixe inauteriarekin lotutako planak, baina musikarekin, antzerkerekin lotutako ere ditugu, ez Aitor? Bai, gara da, Donapaleura, Batxinafarroara joango gara, izan ere, Pierpol Bersaitzen azken ikusgarria, ikuskizuna emango dute bihar bertan, gaueko 9:00 San Luis Zineman, Hitz izena duena, eta atarratzeko Liliak elkartearen eskutik emango dutena. Gogoratu, Bersaitz muskilarrak aski ezagunaren azken ikuskizun hau hitzetan eta alfabeto letretan oinarritzen dela. Musika, dantza eta nola ez, kantuaren uztartuz. Filip Deskurrak zuzendu eta holtzaratzea Maialen Dorrosorok egin dute, eta Ipar eta Euskal Herriko artisteak hartuko dute parte. Gogoratu, Bersaitzek Amat Pastoral eta ikausgarri idatzi dituela, eta esan bezala hau da bere azkena, Hitzakitz, bihar bertan Donapaleun gaueko 9:00 San Luis Zineman eskainiko dutena. Mila esker, Aitor, eta amaitzeko musikarekin jarraituko dugu, bihar bertan Pagolako holtzan hainbat euskal musikari eta bertsolari entzungo ditugulako. Arratsaldeko 8:00 aurrera, Niko Etxar, Tanje Dualde edo Xiberrut zentzuteko aukera egongo da, parte hartuko dute ere bai, Odei Barroso edo Amets Artzalduz bertsolariek. Ekitaldia Harrera elkarteari babesa eskaintzeko antolatu da, elkarteak euskal preso ohi eta errefuxiatuak duintasunez bizi daitezen egiten du lan. Eta horrela, Anje Dualdek Lurraman eskainetako kontzertuarekin amaituko dugu gaurko saioa, gu igande goizan itzuliko gara, astekarekin, ordura arte, egun honan pasa ikusentzunok. Urrezko txampon bat emango nuke, sorgin bat irakabaneri, ezina egiko aldatzeko aina, gezurra bihurtzeko eri. Zer den ona edo, zer dute den txarra, jakin beharko nukelari. Sumendi gainean, erretzen ari naiz, aldago irten bidei. Zu hor zaude, dantzea